Gaur, Laben iniziatibaz burutu da kafeko titulatuon antzinakotasunaren ordaintzea erreklamatzeko epaiketa. Gipuzkoako metaleko hitzarmenaren 23. artikuluak dion bezala eta kafeko hitzarmenaren 10. artikuluek dioten bezala, kafeko langile guztioi aplikatu beharko litzaiguke 5 urtekoen ordaintzea. Baina, zuzendaritzaren itxikeriak puntu hontaraino ekarri gaitu, hau da, epaitegitaraino. Epaiketa ondo joan da, eta esan da ondo aterako denaren susmoa dugu. Hala eta guztiz ere, inoiz ez dakigu, zer gertatu liteken. Ebazpena, hemendikan pare bat hilabetetara jasotzea espero dugu, baina honi gehitu behar zaio, bai zuzendaritzaren partetik edo baita gure partetik etorri daitezkeen errekurtsoak. Bestalde, aipatzekoa da ere, oraindik enpresak ez dizkigula titulatuei egindako aparteko orduak inolaz ere konpentsatzen. Labetik aspaldi salatu genuen gai hau lan ikuskaritzan eta oraindik erabakiaren zai gaude. Aurki honen inguruko erantzunak jasotzeko susmoa dugu. Salatzekoa da zuzendaritzaren jarrera, berriro ere kafen bertan konpondu daiteken desoreka baten aurrean, borroka sindikalera eta bide judizialera bideratzen gaituztelako. Zentzu horretan, berriro azpimarratu nahi dugu titulatuon aktibatzearen beharra. Hitzarmenaren negoziak eta bete-betean gaude, eta ezinbestekoa da guztion inplikazioa. Zuzendaritzaren jarrerak argi erakusten du, borroka kolektiboaz soilik lortu daitezkela guztiontzako izango diren onurak.